Bai, Amane, hementxe gaude, atzean ikusten duzuen pareta hau da hemizikloa, bestaldean dago. Hemizikloa, eta esan bezala, hementxe daukagu Fernando Barrena, EH Bilduko eurodiputatua gurekin, egunon, Fernando? Bai, egunon. Atarikoan aipatzen genuen, Europako Parlamentuko jarduera ez da eten, izurritean, lanean, jarraitu duzue, alegia, baina birusak baldintzatu du lan egiteko modua. Nola izan dira azken 18 hilabete hauek europarlamentarientzat? Bitxi xamarrak ez, eta lan egiteko aukera asko moztu egin dizkigu parlamentua modu batez edo bestez, jarduera instituzionalari eusteko moldatu egin da, eta areagotu egin dira formato erremotoan egindako batzardeak edo baita osoko bilkurak ere, inkluso bozkatzeko sistema, gezurra badirudi ere, Europako parlamentuak etzeukan modu erremotoan bozkatzeko sistemarik, beste parlamentu batzuek daukaten bezala, baina guri behintzat kalte gehien egin diguna izan da aktibitate politikorako eta ekimen politikorako aukerak moztu izana, ez? Denetariko bisitak eta ekimen politikoak erabat moztu egin zirelako 2020ko martxotik bertatik. Eta hori guretzako behintzat arazo handia izan da. Eta hasi gara normaltasuna berreskuratzen, hemen mugimendua ikusten da behintzat? Pixka bat, ikusten duzunez jendea egon badago, ez pandemia horreko osoko bilkuretan beste, baina, konparatuta azkeneko urte terdian izan du den, hemendik ibili den jende kopuruarekin, izugarri jende gehiago ikusten ari dago, pasaportu bat izan da, 18 hilabetez, aktibitate apurra, egon den apurra Bruselan egon da, ez hemen Estrasburgon, eta espero dezagun pixkanaka berreskuratzea ekimen politikorako eskura dauzkagun tresna guztiak pixkanaka. Ezoiko egoerari Europar Batasunak ezoiko erantzunak eman behar izan dizkio tartean, eta aipatuko ditu Ursula von der Leyen batzordeko presidenteak ere txertaketa kanpaina, COVID ziurtagiri atarikoan aipatzen genuen, eta baita ekonomia sustatzeko Europako funtsak historikotzat jo diren funtsoiek iritsiko dira edo antzemango ditu herritarrak funtsoiek eta nola kudeatu beharko lirateke? Hori da galdera, benetako galdera, ez? Segurazki bere negozioa itxi behar izan duen pertsonari edo eta oso modu murriztuan ireki behar izan duenari burura atorkion galdera hori da. Europak ze gauza hon ekarriko dit edo pertsiana normaltasunez jaso izango dut bihar Europatik etorriko zaidan laguntzarekin. Nik dudak ditut, zeren funtsetatik, Europar funtsetatik dirutza etorriko da Estatu Espainolera eta Euskal Herrira ere bai, baina susmoa daukagu aurkezten joan diren proiektuen itxuragatik eta sustatzaileengatik eta badauzkagu bi zalantza nagusi, ez? Bata proiektu nagusiak Ibexeko enpresek sustatuak izango direla, eta ez dakit nik enpresa horiek jende honen guztiaren, dendarien, langileen, jende honek enplegu interesak lehenetxiko ote dituen, ez? Nik uste dut enpresa mota honek etekinak eta akziodunei eman beharreko etekin horiek lehenetxi egiten dituztenak. Eta gero bestetik ikusten ari gara joera bat oso kezkagarria dana funtsa europarrak erabiltzea iraganeko proiektuek zeuzkaten gabeziak eta finanziazio faltak estaltzeko. Eta guk berriz ere esan behar dugu Europar funtsak ez direla horretarako, Europar funtsak banatzeko eta inbertitzeko daudela komisioak emandako irizpideak, zeinekin gu bat gatozen, eta horiek dira enplegua, digitalizazioa, kohesioa eta genero politikak, ez? Eta beraz, esan bezala, erne egon beharko dugu diru horiek modu egokian inbertitu daitezen, eta lehen etxi dezaten azken finean enplegua, eta lehen esaten genuen, ez? Langileek, dendariek, bere negozio itxi behar izan duten horiek guztiek, nabaritu dezaten diru hori iritsi egin dela. Iraganeko inertziak edo proiektuak aipatzen dituzunean, abiadura handiko trenaren inguruan ari zara? Adibidez, bai. Hau da, proiektu bat, aparte utzita horren inguruan egondu den eztabaida publikoa ez, ududarik ez daukat, behintzat ez dela orain sortzen den proiektu bat, eta aipatu dizkizudan 4 lehentasun horietako baten bat biltzen duen proiektua denik ez. Beraz, diru horiek
Adibidez, hortan, abiadura handiko trenaren obren bukaera hortan erabiltzea, nik ez dut inondik ere zilegitzat jotzen. Osasun egoerarekin aritu gara eta entzungo ditugu hitzaldian ere von der Leyenen hitzak, baina beste arretagune bat Afganistanen dago, eta Afganistanen une honetan bizi den krisian milaka errefuxiatuk ihes egin dute eta ihes egiten jarraituko dute, eta honek mahai gainean jarri du atzera ere migrazio politika bateratuen beharra. Gaur-gaurkoz nola ikusten duzu Europak krisi honi eman dion erantzuna, ematen ari zaion erantzuna, ze balorazio egiten duzu? Bueno, orain arte, Europako estatuek eta estatu batuek eta abarrek Afganistandik atera duten jendea izan du da, beraikin batera azkeneko 20 urte hauetan lan egin duten pertsonak oroar, ez? Jende hori ateratzea ongi dago, ez du ukatuko, baina horiek ez dute ordezkatzen Afganistanen bizitza arriskua daukatenen ehuneko txiki batera ere, ez? Momentu honetan badago lehentasun bat, eta da krisi humanitario ikaragarri bat, emakume aurpegia daukana, eta Europar Batasunak horri atentzio berezia jarri beharko lioke. Hitz egiten hasiko bagina Afganistanen azkeneko 20 urte hauetan zer egin den, estatu batuek zer egin duten, Europar Batasunak hortan ere, estatuek zer erantzukizun eta izan duten horrek luze joko luke. Evidentemente oso kritikoa gara egin duten guztiarekiko, baina momentu honetan daukagun lehentasuna da krisi humanitario hori eta horri irtenbide bat eman behar zaio. Eta horretarako, lehendik ere beste gerra Siriako adibidez batzuek sortutako egoeraren testuinguruan emandako irizpideek edo gure iritziek berdinak izaten jarraitzen dute, ez? Europar Batasuna prest egon behar du, gerretatik iesean, gozeetatik iesean, eriotzetik iesean datozen pertsona horiek hartzeko. Eta, atzo bertan plenoan, tratatu egin genuen immigrazio legalerako, ibilbide txiki batzuk irekitzearen inguruan, denok txalotu egin genituen eta babestu egin genituen, baina behar dira benetako migrazio politikak bide legaletik eta segurotik korridore humanitarioen bidez jende horren guztiaren europaratzea permitituko dutenak. Badakigu horrek eskatzen duela aurre egitea batasunaren baitan dauden hainbat estaturen posizio xenofobari. Ez nekien izan da ez, baina... Hitz egin nahi ere migrazioaren inguruan. Hori da, eta posizio hori Bizegradoko estatuen jarreran oso personifikatuta dago, ez? Eta nik esango nuke hori onarte zina dela. Europak ezin du horrelako txantairik onartu, eta Europak izan behar du lurralde bat, giza eskubideen errespetuaren baitan eta babesaren baitan, harrera lurraldea izan behar dena. Esan nahi nuen beste gauza bat, eta esaten ari gara Afganistango errefuxiatuentzat korridoreak eta harrera eta bat, baina ezin dugu ahaztu ere momentu honetan Batasunaren kanpoko mugetan dauden hotspot edo zentro hoiek errefuxiatuz gainezka daudenak, milaka eta milaka pertsona biltzen dutenak, Greziako irletan eta barretan, hor daudenen 70% momentu honetan dagoeneko Afganistandarrak direla, azkeneko urteetan etorretakoak iesean. Beraz, lehenik eta behin jende horri guztiari lehentasunez irtenbide bat eman behar zaio, kontinentera ekarri, eta dagokion harrera prozeduratik pasarazi. Zegoen krisi horri gehitzen zaio, eta gehitzen zaio azken uholde hau, batasun faltari lotuta noraino iristen da Europa eta noraino iristen dira estatuak, eta batasun falta horrek ze ondorio ekarri ditzake? Europan ezer mugitzen ez denaren sentipen hori badago ere ondorioen artean? Ondorioak itzelak dira, eta ondoriorik okerrena da herritarrek Europar instituzioekiko daukaten sinesgarritasun falta. Niri askotan galdetzen didate zera egiten duzu Europar Parlamentuan, eta ja ez jendeak ez dakielako, baizik eta ondo dakitelako parlamentu honek dauzkan eskuduntzak oso txikiak direla, eta oso mugatuta daudela estatuen irizpideak azkenean inposatzen diren komisioa eta kontseiluaren aldetik, ez?
Beraz, nik esango nuke hor dagoela eztabaida zahar bat, Europar integrazioa azkeneko muturreraino eraman nahi dutenak batetik eta gero bestetik. Uste dutenak, inkluso Europari eskuduntza gehiegi eman egin zaiela estatuetatik eta nola baite soka bildu egin nahiko luketenak. Eta nik esango nuke modu batez edo bestez momentu egokia dela gogoratzeko behintzat migrazioaren kontuari dagokionean, hau ez dela estatuen soilki hartuta arazo bat, baizik eta Europa osoari eragiten dion arazo ikaragarria, eta uste dugu apostu egin behar dela Europar marko politikotik honi guztiari irtenbide bat emateko, eta estatuek jarraitu beharreko irizpide batzuk denon artean adosteko. Hori bai, estatu batzuk, izaera xenofoba daukaten estatu batzuek, Polonia Hungriaren kasua giza eskubideak behin eta berriz urratu dituzte, jarrera antidemokratikoak erakutsi dituzte, baina gaur-gaurkoz Europar Batasunak ez du erantzun irmorik eman, eta horrek noski Europar Batasunen sinesgarritasunean ere eragina izan dezake. Ikaragarria badauka, lehen esaten izun, ez? Erantzuna zaila dauka, gehien bat, estatuek ez dutelako horien aurrean tinko jarri nahi, gauza gehiegi dago jokoan, eta batasunaren egungo egitura bera egon liteke arriskuan, estatu horiek erabakiko balute planto edo egitea, ez? Eta gero ere, erakusten du argi eta garbi Europar arkitekturaren gabeziak zeintzuk diren. Trataduen arabera, adibidez, estatu batek alde egitea erabakitzen badu, nola egiten den jakin izan dugu Brexitaren kontuan, ez Erresuma Batuaren kasuan, baina gaur da eguna, trataduen arabera, estatu bat ezin dela kanporatu Europar Batasunetik, ez? Estatu horiek ere hortaz probesten dira eta etengabeko mehatxupean kokatzen dute batasuna politika xenofobo horiek aintzinatzeko. Ikusiko dugu hortaz ere ziurrenik hitz egingo da gaur Europako Parlamentuan. Ekar dezagun gurera, Europar Batasuna bezalako instituzio erraldoi batean ze leiho irekitzen da gurea bezalako herri batentzat, estaturik gabeko nazioentzat? Nik uste dut modu baikor eta positibo batean begiratuta gurea bezalako nazio txikiek, estatu izan duten nazio horiek duten erreindikazio horren, bultzatzaile izan daitezkela Europar instituzioak, eta gainera Europar instituzioen intereserako ere badela. Ohituta gaude, segurazki Europar diskurtsotik nazio txikien estatuzaletasun hori arrisku bezala ikusten, baina azkeneko urte hauetan konturatu egin gara Europarentzako mehatxuak ez daudela hainbeste nazio txiki horietan, baizik eta Europar proiektuarekin deus jakiterik nahi ez duten estatu handien horien baitan, ez? Nik esango nuke nazio txikiok, estatu zen nahi dugun estaturik gabeko naziook, badugula berez Europar zaletasun bat, eta izan gaitezkela Europar proiektuaren ainguratze indartsua, eta botikarik onena, antidotorik onena, eskuin muturraren proiektuaren kontra eta xenofobiaren kontra, ez? Adibidez, orain martxan jarriko da Europaren etorkizunaren inguruko konferentzia, eta ni neu egongo naiz plenarioan, eta nik trasladatu nahi dudan mezu nagusietako bat hori da. Estaturik gabeko Europako nazioak ez garela arrisku bat Europar proiekturako, baizik eta Europar proiektu horren alde egingo dugun nazioak. Aipatu nahiko genuke Katalunia ere, izan ere gaur aldebiko mahai hori egongo da. Kataluniako politikari independentistek babesa bilatu izan dute Europar Batasunean, baina Europar Batasunetik aldiro, heldu den erantzuna da, hori Espainia barruko gaia da, eta beraz ez gara hortan sartuko. Era bat itxita dago, ez dakit, erreferendumaren aldeko posizio bat, edo bitartekaritza lan bat? Nik izango nuke momentu honetan oso zaila dela. Gauzak dauden bezala eta diplomaziak, nazioarteko diplomaziak horrela funtzionatzen du. Estatu batek sozioa duen beste estatu bat ez du posizio txarrean utziko, zen dute Europako estatuek ez dute Estatu Espainola posizio txarrean utziko, barne arazo batengatik, katalanak direla edo gu garela, jakin gabe ze espektatiba eta daukaten proiektu horiek, ze aukera dagoen Euskal Estatua edo Estatu Katalana benetan gauzatzeko, ez?
Diplomazian ez da adar bat askatzen, beste bati helduta ez zauden bitartean, hori horrela da, hori jakin badakigu, urrezko arau bat da. Baina nik uste dut gauza bat dela dagoen diskurtso ofiziala eta estatuek egiten duten instituzioetan eta igual harreman ofizialetan, ez? Eta gero bestetik ondoan dagoen percepzio erreala. Nik uste dut gero eta gehiago direla ezkerrean, eskuinean eta espektro politiko osoan kokatuta dauden agintariak, diputatuak eta barrekoak oso modu naturalean ikusten dutenak prozesu katalana edo Euskal Herriaren egoera eta aspirazioa edo eta Eskozian, edo Flandrian, edo Korsikan gertatu daitekena oso epe motzean. Zergatik, nire ustez gero eta gehiago asumitzen ari delako, lehen esan dizudan bezala, estaturik egabeko nazioen nahi hori estatu izateko, ez dela mehatxu bat Europarentzako, baizik eta izan daitekelako indargune bat,